Euskararen transmisioa bermatzea eta euskara ikasteko errestasunak emateko xedez, aurten ere, Bermeoko Udalak, AEK eta Gotxon Garitaonaindia euskaltegiek guraso eta etorkinei zuzendutako euskara ikastaroetan izen emateko epea zabaldu dute. Aipatzekoa da ere 2023-2024 ikasturteko matrikulazio kanpaina ere abian dela dagoeneko, bai Gotxon Garitaonaindia euskaltegian, AEKan eta hizkuntza eskola ofizialean. Bueno, elkartu gara apurtzu bet, matrikulazio kanpainiri hasiera emoteko, matrikulazio kanpaina hau igiritze dau irailaren 29 arte. Familia bidezko transmisioa bermatzea eta euskara ikasteko errestasunak ematea da gurasoei bideratutako euskara ikastaroen helburua. Helburu hauek lortzeko AEK euskaltegiak eta Bermeoko Udalak urteak daramatzate elkarlanean eta oso emaitza onak lortu izan dituzte. Normalean elkartzen gara astean 2 egunetan, 2 ordu egun bakotzean, eta oso praktikoa izaten da. Gure metodologia beti izaten da oso praktikoa, galderak eta erantzunak, eguneroko bizitzan gertatzen dena simulatzen dugu. Orduan, umeekin lotuta dauden ekintzak, motxila prestatu edo gozaltzeko zer dagoen, edo umeari zer gertatzen zaion, horrekin lotuta egiten ditugu gero ekintza komunikatiboak eta modu horretan ikasten dugu modu lasaian eta urte osoan, ekainera arte, hasiko gara urriaren 2an eta amaitzuko dugu ekainaren 12koan, 13, 15ean, Berazen emon alduzue izena, guraso bakoitzak ematen du bere izena berazen, beraz bulegoan, edo bestela gure gana etorri eta gurekin izena eman, Gero ikastaroa hasiko da urriaren hasieran, urriaren lehenengo astean, eta aste horretan egingo da ordainketa. 20 euro horiek ordainduko ditugu, guraso bakoitzak 20 euro, udalak lagundutako ikastaroa delako. Eta bestela beste modulazio guztiak, beste ikastaro guztiak irekita daudela, eta zuek animatzeko izena ematera etorteko, Bigarren euskara ikastaroa etorkinei zuzendutakoa da. Ikastaro hau Bermeoko Udalaren eta Gotxon Garitaonaindia euskaltegiaren arteko elkarlanaren fruitua da eta bere helburu nagusia da etorkinei euskara ikasteko aukera ematea integrazio errezago bat izan dezaten. Ikastaro honek dediez, hastien laburdukuek egunien orduan egun bidiez, hasiko diez Urrizen eta amaitzuko diez ekainen. Oporrak, etorre gauza guztizeko mielez, eta holan izango da. Matrikulia 10 euro da, bai hortik kanpo erosi behar dauen materiala 17 euro tardi da. Nondik lortzen badauie, ez da zetan erosi material hori. Eta, zetan ez dan bez, oso aktibutiez, lehenengoko egunerik ikasten diez berbetan, eta klasietan oso ondo pasaten da, umielez ibiltzen diez. Eta gero eurek be esaten dozkuie, orain arteko urtietako esperientziz egaz, oso politze dalak kalera urten eta zeu zer ulertzia. Hortik kanpo, beste mailaketa batzutako guz, hau da, A-batetik zebireko mailaketie daku, klase horrek normalien izaten diez 8 ordu hastien, gauz asko ikasi behar dizelako, beste barik, matrikulazioa hasitze dakogu, eta urririk ekainera hori be, azterketak amaitzu artean. Euskara ikastaroak eskaintzen dituzten 3 zentroek 2023-2024 ikasturterako matrikulazio kanpaina abiatuta duteia da. Eta euskara ikasteko diru laguntzak ere bideratzen ditu udalak herritarrei euskara ikasteko errestasunak emateko. Baita abek ere. Matrikulazioari buruzko informazio emango dut eta beste antzeraia martxan dago irailaren 1etik aurreraia, 1etik 18 izaten da lehenengo fasea, hor ematen dira plazarik gehienak eta aukera zabalena hortxe dago. Alan da guztiz ere, gero zabalik geratzen da urtarrilaren 31 arte okerrezpanago, baina ez degoten hainbeste plaza. Bestalde batetik, esan doia hezkuntza sailaren menpe gaudela, orduan hezkuntza sare publiko horretan sartuta gaude eta ia doakoa da gure matrikula. Eta aukera dago gainera bekak eskatzeko ere bai. Klaseak guk modalitate bakarra daukagu presentziala, astean egun 2koa da eta saioak dira ordu 2 eta 4 denekoak.